Talia prest daola, gogotxu gaude, ondo ikustega dano. Aurtengo denboraldi oso garrantzitsu izango da, dakagun helburu hori lortzeko ez, gure ametxo hori lortzeko. Orduan, bueno, jungoa ikusten denboraldian lasterketak aurre dozen engian, nola guazen, baina bai helburua garbi dakau. Eta hori, zanduko, taldiak salta hondi eman dugu, azken urte honetan. Bueno, guain gure tokatze zaigu lan egitea eta ber helburu hori lortze dut. Guain 17 taldekide gea, lehen urte baino kopuru handiagoa da, eta 11 taldekide berri. Hori bakoitza talde ezberdin batetik etorri da, hori hizkuntza ezberdina, pixkat bakoitzak ere bai ja paper o rol ezberdin hartuko dut taldean, eta bueno, nik uste ondo talde ona osatuko deula. Eta 24ko urte hori begira, ez, World Tour mailan sartzeko intentzioa dugu, badakigu oso zaila izangoela, eta bueno, baina bide horretan jarraitu behar daukagu, ez da, azkenean helburuak goian jartzea gustatzen zaizkigu, azkenean reto bezalako bat bai dela guretzako, denontzako, eta bai, ez noski lan handia dago egiteko, eta bueno, pres gaude, gogo zaude, ilusio zaude, motivazio zaude, eta bueno, bertan txaten saiatuko gara.